Kaixo, berriz, araizgo gaiara, gaur Arriben gaude, eta Arribek 135 bizan ditu gutxi gora bera. Vale? Jo. Arriben gaude, San Miguelen parrokia, Erdiarokoa, hasierak, Erdiaroko arku ederra bado, eta builuak ere bai, Erdiarokoak, gero barroko garaian baita ere egin zuten bere berrikuntza. Eta elizen kontra apez etxea dago. Berez, Don Jesus Saldisek bazaukan sarrera, apez etxetik zuzenean korura iotzen baizen. Erretabloa 17. mende hasierakoa da. Eta erdian dago San Miguel, eta merezi du bertatik ikustea. Oso erretablo ona baita. Hola. Goien Jesus, Maria eta Joanekin, San Pedro eta San Pablo, bi aldetara, San Miguel, ezpata zorrotzarekin, erdin, eta bere azpin deabruak, eta beste ingeruk. Eta hemen ikusi dezakegu, oso polita da sagrarioa, Jesusen piztuerakoa. Gero hemen dugu Getsemanin Jesus preso hartu zuten garaie. Beste alden dugu baita ere, Olio mendian, Getsemanin, errezatzen, Pedro, Santiago eta Juan. Eta gero hemen baditugu bi santu, San Gregorio eta San Agustin dira. Eta gero goian, San Ambrosio eta San Jeronimo, dira eliz gurasoak. Oso erretablo ona da. Gero lau evangelistak agertzen zaizkigu, Juan bere arranoarekin eta Mateo angerutxoekin. Ez, arranoa. Eta orduan Marcos eta Lehoia da, uste nun arranoa zela, markatu. Eta hemen Lukas eta Juan, Lukas eta Juan arranoa eta zezena. Hemen ditugu. Beira, hemen gartutik deabru baten arpegi itxusia, nola ikustetan erdi zakur, erdi dragoi, ez dakiz, erdi dinosaurio, ez dakiz zer den. Eta Ama Birjina hemen. Eta hemen Ama Birjin gotiko badegu, Jesus gurutzetik jaisten, 15. mendekoa, benetan bikaina. Eta beste lehen Santa Ageda, berez ermiten egoten zen, gero bisitatuko dugun ermiten, baino Elizara ekarri ginun, ekarri zen, garai baten, enik hemen ezagutu nun. Baina betire Santa Ageda daigu, alde batean palma adarra daukela eta bestean bular bat platertxoan. Eta hementxe Jesusen bihotza eta Ama Birjina, bi imagina modernoak, baina politek. Pulpitoa ere egoera bikainean dago, eta elize dago oso ongi zaindua. Gero badegu San Jose bat, Carmengo ama ere badegu, eta beste Ama Birjinaren zeruratzea. Goian, sapaian baditugu, baita pinturak eta oso politak, eukaristikoa, Jesusen bihotzarenak, eta oso esan genezake egoera onean dagoela elizau. Eta elizontan ere, badegu komuna. Komuna! Hemen earki gaude. Derra, Bai, bikaina, komun bikaina. Letxe hartu zu, ez? Mamma mia, sekuleko letxea, ez? Hartu, bai, hartu. Bataio pontea bikaina da. Bai, halako
ezaugarri zeltiko batzuk eta gurutze batzukin. Oso gurutze, oso bataio ponte ona dugu Arribekoa. Eta sakristia ere oso ongi kasu inda dago. Eta hemen iturritxo bat badago. Eta bertago labadero bikaina. Bertago labaderoa. Bai, bota zure burua barrura eta. Venga, Xanti. Hemen Martini egindako oroitarritxo bat txistua jotzezun, kondetxeko Martinek, eta hemen dauke Martinek zuaitzau bestzelaxe landu zenuten bizia, ureztatzeko erabiliaz umorea eta garrazia, lur emankorrean pausadadila egin zenuten guzia, eta zuaitz sendo mantendu bedi landatutako azia, 1000 esker. Eta tximini gainean langile jarritako orain dela 4 urte ginen teilatua, eta detaile polit bat, gurutzetxo bat. Gurutzetxo bat. Hauxe dugu herriko plaza. Arribe, nahiko txikia izan da ere, denetik handauke, Arribek. Dauke kaixa, dauke gasolinera, dauke ayuntamentua, eta medikuan konsulta. Gainera, 24 orduz. Beraz, Arribek, denetik denda baita ere, denetik handauke Arribek. Arribek badu ermitatxo bat, lehen esan bezala, Santa Agedari dedikatutakoa. Azken urtetan, Santa Ageda urtero ospatzen dugu, baina azken urtetan egin izan dugu elizen, parrokin. Hay que... Cuidado que entre. Sí, entrado bien, Ongi sartu da, eta gainera hor dauke marka noraino sartu behar den. Baina... Txuen. Santik amore eman du. Ez da? Ez. Bultza. Ez. Zela purra. Amez! Ongi. Bueno, eharki kostata, baina lortu dugu ermiten sartzea. Ermite polite da, ilun xamarra. Hor dauke Santa Agedaren tokia utxik. Eta hause da. Santa Ageda ermite. Arribeko Santa Ageda ermite, baino atailun dagoena. Oso iluna. Azkeneko mezak hemen emateko kanpingasata ekarri ginen da. Ekarri zuen Luisitok eta zeak. Ermiten atzean atailo mendi dago. Eta balerdi gaurkoan laino tarten. Hauxe ermitean beste bista bat.
eta elosta. Hemen arribene bada etxe importante bat, oreia etxea, eta etxeak badu bere ermiteta dana. Bideko Ama Virginari, Nuestra Señora del Caminori dedikatutakoa. 8. mendean egin zen ermite hau. Oreia Goiko etxea, familik egindako ermite da. Eta holakoxea da barrutik. Ama Virgina erdin, aingeruaren adierazpena, Santa Isabelen bisita, gero Santo Tomas, hor Armas de la Casa Orella, Armas de la Casa Goikoetxea, hauxe da ermite. Kanpo santutik ederki ikusten da, arribe. Eta hauxe kanpo santua. Errioja desegiten du bizilekua munduan, baina zu jauna hartzen gaituzu zure etxean zeruan. Joan zaiguna ona zu jauna, zu bizi zera lekuan. Joan zaiguna ona zu jauna, zu bizi zera lekuan. Besteak beste, Don Jose Gorostegi, apaiza. Azkenegoa bere anaia, Luis. Eta bagoaz. Aio! Bagoaz, araiztik.